Ai, ama, eundoko abestia ezauten dezue, ez da? Maite zaitut, bai. Ba, aurten, 20 urte, bete ditu. Eta aitzaki horrekin, omenaldi eundokoa, egingo diote. Pirritx, Porrotx eta Marimototxei, beken, bai. Eta adi lagunak, horixe izango dugu izpide gure saioan, eta hemen gelditu, ondo pasako dauta. Ai ama, eundoko saioa gaurkoan, Ze, amaiketakoak indadan etorri zate. Sorpresa batek herri dizu, Joseba, bitz, errepikatzeko behin eta berriz. Guk ere maite zaitugula, pila, patata tortilla. Ona. Bueno, danontzako izangoa, ez da? Bai. Bueno. Eharra jarri behar dugu. Bueno, eta gaina, gaurko saioan ingo deuna da gozo gintza pixkat. Osea, hau jango deu, eta gero brunilla emango jo, gazta tarta eta mugurdiekin. Bikote, zer nolako historia montatzen nahi zaten, ez da? Bai, gu eta beste batzu, Eta hemen ez dauden beste batzuk ere, bai. Eta beken, maiatzak 3an, zer topatuko dugu zehazki? Ba, topatuko dugu antzerkia, musika, kantua, dantza, artea, denetarik. Bai. Eta hori dena, Pirritx, Porrotx eta Marimototxi opari egiteko. Behaiek oparitu dugun dana, saiatuko gea behaiek bueltatzen, ez da? Euskal Herri mailako omenaldia izango. Dana kostatuko zaigu, baina aldeuna emango jogu, ez da? Hori da. Bueno, launak, eundoko saioa dakau, tortilla patata, maite zaitut, eta braunita guzti. Oso ona dator saioa. Beno, lagunak, Nerea eta Joanes, garatuko zut pausuz, nondik noebiliko gehan, gozo gintza biteko garaian, bale? Ikusiko zuen, berezi izangoa, zeatik izangoa, brownie bat, gazta tarta eta mugurdioekin, baino dana leku berian. Bai? Eta egingo deuna da, lehen da bizi, bueno, oreak prestatu behar ditugu, hemen brownian egiteko, ingo deuna da, baino marian, gurina jarri, txokolate pinportak, batzuk utziko ditut kanpoan, gero botatzeko eta hola kurruskari batzuk topatzeko bertan, eta hoi dena, txamurtzen deunian, beste alde batetik behar deuna da, azukrekin, bai azukre txurila eta azukre beltzakin, ingo deuna da, arrautzak arrotu. Hoi arrotuta dakaunian, bilak elkartuko ditugu, eta gero, irina eta kakaoa, niragatzita, bertara botako deu, eta brownian orea prestatuko deu. Hori alde batetik. Beste alde batetik, gazta tartan orea prestatu behar deu. Hemen inbiar deun bakarra da, dena behindu. Nola da tarta labina, iteana, labian itean gazta tarta? Bai. Hoi bezalako errezeta da, ingo deuna da, bai gazta krematua, esne gaina, artoirina, azukre eta arrautza dena birrindu elkarrekin, eta horrei gehituko jo mugurdi krematxo bat. Bueno, krematxo baino mugurdiak zutati pasata. Ingo deu, azukre eta limoian zukua zutan jarri, bertan mugurdi bota, eta gero mugurdi horiek botako ditugu gazta tartara. Gero zingo deu? Hemen molden jarriko deu, brownian krema, orea, baitare gazta tartana, bilak ustuko ditugu, pixkan astuko dugu horrela, eta hau, labian sartuko dugu. Hola, marmolantzeko bat ateatzeko, saiatu ingo gea, bale? Saiatu ingo gea. Eta, gero, mugurdik zukua botako dute, zuku hori murriztuko dugu, eta zuku hori plateraratzeko gainetik botako dugu pixkat. Eta hori gutxi balit, ingo dituguna da palomita batzuk, zutan palomitakin, olio eta gatzakin, beti bezala, txanitean bezala, gio, ateako ditugu ontzi batea, eta azukrekin karamelo ingo dugu. Eta gio, karamelo batako dugu palomitai gainetikan. Orduan, plateraratzeko garean, izangoa pastela, mugurdik utzitako zuku hori murriztuta, eta palomita karamelizatu batzuk. Ados? Goxa sartu zaite. Goxo, Ni bai maite zaituztelea, eta baita errezetak bai. Bueno, ingo deuna da, martxan jarri, lanian. Eta alde batetik behar deuna da, arrautzak arrotu azukriakin. Orduan, hementxe, bitako batek hartuko azukre morenua, azukre zurila, eta arrautzak.
Vale? Horretik oso nintza ez da gehiagin jan behar. Ikusten zuen zenbat azukra dakan, Bai. Askotan brownioa jatu nuen, zue gozua da, karo. Busketa jatu zunean erdila azukria da. Horretik da, Neurriz. goxua, baina goxua. Egunero pixka. Egunero pixka. Noizian behin pixka. Venga, hau goitako batek, naztu, emango izuet behitu hemen dakat irabiatzeko, eta pixka tarrotu inbiar da, bale? Eta beste alde, adibidez, hemendikan zukua biharko ete bai, eta birrindura ere bai atako dugu pixka, bale? Orduan, hemen, limoian birrindura, Txak, ungoet. bale? Aldaketa ingo dugu. Oso ondo. Limoia gehiago uste zaizu, ez da? Bueno, joan ez azukra gehiago. Oso ondo. Venga, hemen botako dugu birrindura pixkat, Bai. gehi orditin moztu eta zuku bateako jo, bale? Osongi. Venga, hau Gauzak zuen hemen. kontu, eta ni baino marian jarrikoet gurina, txokolatekin biguntzen. Bueno, bikote, kontatu ze topatuko deun beken egun handi honetan. Bueno, zuek joan ez eta nerea, zerren eskutik aizate hau dela antolatzen? Porque zuek bilok bakarrikan ez zaudete honen atzetikan, ez da? Ez. Taldetxo bat osatu dugu, Euskal Herrian jende asko dago paiazoak maite dituena, eta horietariko batzuk elkartu gara, eta maite zaitut elkartea sortu dugu. Ah, bale, osea, sortu berri da elkarte Hori da, bada. sortu dugu, bereziki jai hau antolatzeko. Ona. Eta, bueno, pentsatzen dugu paiazoek merezi zutela Euskal Herri mailako omenaldi bat, eta bueno, pentsatu genuen horrek haundia izan behar zuela, eta haundia baino polita, eta bihotzetik bihotzera joango dan horietariko omenaldi bat merezi zutela. Hasi ginen antolatzen, jendeari gonbidapena luzatzen, bertan parte hartzeko, eta holatxe, pixkanaka joan gara harremanak egiten, jendea gonbidatzen, eta... Zenba lagun zaudete elkartean? Bederatzi bat edo izango gara. Vale. Baina, bueno, beken egongo garenak, Amalau mila. Antzeko. 14.000 antzako histori bat montatu berdezue? Hori da. Eundoko lana, ez da? Oitana lotu inbiar da ondo, ez da? Lan handia da, jende asko egongo da, gonbidatu asko, eta sorpresa ugari, eta hori dena koordinatu behar da, aldez aurretik prestatu, eta bada bere lana, baina elkarrekin pixkanaka lortzen dugu. Seguro bai, Zue bezalako bi fenomeno puntauteko eta beste 7 fenomeno ere bai, ez da? Bai. Ondo. Bai. Bueno, eta nomenaldi ja. Bueno, Pirritx, Porrotx eta Marimotot. Zenbat eman digun Euskaldunei, bertakoei, zenbat gai jorratu dituen, gutanok, askotan, buru belarri jartzeko gauza askokin, ez da? Bai. Noski, horregatik ere garrantzitsua da guretzat, ez? Egi omenaldi hori haiei eskaintzea, hainbeste eman dutelako, eta haiek ere, Euskal Herriko komunitatea indartu duten bezala, komunitate horrek ere eskerrak ematea eta maite ditugula ere esatea. Eta orain jasotzea dagokien, ez daude ohituta, eta... Ondo. Eta badakit behintzako sorpresa txikia, igual gaur gauzak egin kontatuko ditugu eta behik egitaz enteatuko ja, o... Neurrian. Neurrian. Azukrea bezala, neurrian. Azukrea, osea, gaur pasain geha azukreak, Pixka bai. Bueno, eta... Kontatu pixkat, ze topatuko dugu? Behaiek holtzan ez dira ongo orduan, behaientzako sorpresa gutza da? Sorpresa da. Holtzan ez dira egongo, nerea egongo dira edo ez dira egongo. Bueno, Oiek, alko duek gelditu holtzatik kanpo? Ezin izan dugun ez hori lortu, azkenean utziko diegu holtza hartzen izango dute tartea ere, tartetxoa. Jasotzea dagokie ez daude ohituta eta entzun behar dute zeinen eskertuta gauden eta maite ditugula. Hortaz, ez dira holtzan etengabe egongo ohituta gauden bezala, baina hartuko dute tartetxo batean. Hori da, azkenean ez da Pirritx, Porrotx eta Marimototxan ikuskizun bat. Hori da, ez da goiko Eta behaientzako ikuskizuna, ez da? Hori da, beraiei eskainiko zaien ikuskizuna baizik, hori da, bai. Bikain. Eta ze topatuko dugu? Bertan? Ze jende ibiliko horroltza gainean, ez dakit... Jateko zegongo da, bakizu horren bila ebitzen gala. Bai. Jatekoa ez dakit, behintzat maitasuna egongo da nahi adina. Bai, hori da. Txokolatezko eta marrubizko musuak egongo dira. Vale. Hori da, eta artista ugari. Jon Maia egongo da bertan. Bai, Gozate Gitarrak. Itziar Ituño, Euskal Herriko drag queenak. Suen Parantza, Gozeneko Lagunak, Gure Zirkoa. Bai, jendetza, eta oraindik zerrenda luzea, eta bai, artista ugarik eta bakoitzak ekarriko dio bere aletxoa festari, eta egia esan festa oso polita, irudikatzen ari da. Hori da. Ederra izango da, eta nahiko genuke egia esan, salgai jarri ditugun 14.000 sarrera horiek, betetzea,
eta 14.000 lagunen artean maite zaitut esatea paiasoi, hori izango litzateke honetan unkigarria. Zaiek 14.000 lagunei esan diete, dagoeneko maite dituztela. Eta gehiago hori horregatik. Beraz, 14.000 bai, egia da egonka pixka dela, baina ezinezko ez da. Saiatu gabe ez da. Hori da. Eta bikote, festak, ze horretan hasiko da, nola izango da historia? Bueno, sorpresa asko topatuko ditugu bertan, baina horreratu dezakegu ekitaldia, berez, 5:00 hasiko dela. 5:00 baino lehen, izango dugu zer ikusia, zer gozatua, eta gonbiatu nahi dugu jendea, 5:00 baino lehen bekera bertaratzera ere, bai. Zer da lehenuo, 4:00 egon behar da, 4:00? Edo, apur bat lehenago ere, bai, 4:00 adibidez. Zer, bazkaldu eta area. Hori da. Arean pasian ibili eta hasiko dira historiak. Hori da. Eta noiz arte iraungo? Gutxi gora bera, karo, ekitaldia bera ikusi gabe eta ensaiatu gabe, bueno, kalkulatzen dugu 2 ordu edo iraungo duela. 2 ordu. Bai, 2 ordu inguru. 2 ordu, bihotzak taupa, eta maitasunak gora eta bera. Ona. A ber, hori da, behitu, hori arrotzeko, Joanes? Bai. Igindek naztu. Bai. Oso ondo. Gaizki. Eta oso ondo, guain arrotzia tokatzen zaigu. Eta arrotzeko inberdiok, zagoela egiten bai hau etzako aizia sartzen. Ados. Aizia sartzeko, altzain biardek. Osongi. Hona eskumuturrakin. Gero ukalondoakin. Gero sorbaldakin, eta nekatza izenean gorputza baina gelditu gabe, aizia sartuta sartu, bale? Osongi. Paiasuek irakatxe digute ere bai, perfecto dela soso, orduan, ikasten ari gara. Hori da. Bikain. Ona. Bueno, oso ondo, eta bagoaz. Utzi behar deuna hau, baitu, baino garrian guendikan berua iritsi behar zaio, utzi behar deuna hau berua iritzen, betu, hasi zaigu pixkal mareatzen, baino gehiago behar du. Hori ere hemen utziko dugu Joanes arrotzen, ikusten zuen nola zian gorputza hartzen, ez da? Bai. Eta, zuia birrindura eta zukua, ateata. Ningo deuna da, erreportai bat ikustea jun, eta gero jarraituko dugu egiten, ados? Osondo. Gazteizean jungo gea, Sweet Home deitzen da lekua, eta gauza asko iteitu, babarrunak tarteko, baino gozogintza da, behaien ikutu eharrena. Eta K-popak ingoitugu. Ikusiko zuz eharrak. Eguerdi ondenoi, niraida nahi, Sweet Hometik. Bakizu zer dakaten eskutartian? K-popa deitzeia, eta guantxe erakutsiko izuegu nola iteian. Sweet Home da leku eroso bat, oso lasaia. Sweet Home da bere hitz joku bat, etxean bezala sentitzeko Sweet Home, baino hemen bai gauza gozuak jateko aukera dakazula. Gazilak bai, baina gehien bat gozuak. Goizian gozaia dazkau, eguerdian eguneroko platerra. Gaurko platerra adibidez babarrunakin ditugu, bere holkiakin, bere danakin, oso sakramentos esatean bezala, ezta? Gero bai platu kombinatuak badaude. Eta gero arratsaldea meriendatzeko, o lasai lagunakin zer kafetxo bat lasai hartzeko, o zu bakarri liburu bate irakurtzeko, ordenagailuakin etortzeko, o nazun bezala. Leku lasai eta aproposa. Gazteizko erdialdean egon da, ensantxe esateana, hemen, jende, denetariko jendea etortzea gehien bat. Bueno, Sweet Home proiektua ezagutu zue, nazunian etorri, eta guain goazukaldea K-popa prestatzea. Azukaldian gaude, guain katakin, errezetan osagaiak hause dira. Horren aite deu bizkotxua egin, txiki-txikin da bizkotxua aite deu. Txokolatezko kremakin nazte deu. Albondigak izango ziren bezala borita txiki batzukin. Katak bolakin egiteitun bitartean, kontatuko izuet, ostalaritzan urte asko da gero, pentsatu nun garaia zalanetzako negozio bat irekitzia, eta ikusi nun Gasteizen oportunitate gehiago zeudela Donostin baino, asko ze lokalan merkio, eta zan Donostin jaolako negozioa desente zeuden, eta Gasteizen uaindik ez zeuden hainbeste. Orduan zan nun, bera, ideia hona izango da, kafetegi, pasteleri, hola artesanoak gukindako, etxean indako produktuakin, produktu honakin, haber zemuz tallas azpiltegoa. Eta guain bolakin da gero, horrena makila, eta gero txokolatia jarri. Txokolatian basia txokolate txurila da, eta gero hortikan kolorante likagaia botatze diogu, eta kolore ezberdinak hartzitugu, eta horrekin jolaste dugu. Eta gero jendeari bizualki atentzio gehiago emateio, eta asko gustatzen zailo. Ui, zer da.
eta gero gainetik bere dekorazio txispitako brilli jartze jo. Errezeta hau estatuatuti dator, gu dela 7 urte hasi ginen iten, hasiera batean erabatea hasi ginen iten, baina gero putxu gara hobetzen jungea gure errezeta, eta gehien bat, umiak erosteue, hemen onduan eskola badakau, eta bestela helduak, bai, igual oparik jakiteko, horietako egunet batean antojatzen zaizunean. Gure eskaintza da gehien bat gozogintza tradizionala, baina pixkan nazte dugu bai estatuatutik datorren gozogintza horrekin, ezta? Cupcakea dazkau, tarta kremakin, baina gero gure tradizionalte dugu gazta tarta, sagar tarta, pantxineta, torri jake baite ditugu, denuntzako hartze duela pixka daukera. Bueno, bai, Joseba, eskerrik asko tortzeatik, hau da gure K-popan emaitza, gaurko emaitza, eta Gasteizko Lopelarrea kalean gaude, Sweet Home da gure izena, eta nahi etorri, gauzak probatzea. Eskerrik asko, agur! Agur! Aupa bikote, eta gora K-popak, ai ama, ze gauza politak, noiz benka jateko errezeta hauek bezala, baina noiz benka janin, bera. Hoi bai, babarruna horiek, Boa, gauza erra, hoi da hoi platerra errakit dituzunak. Jarraitu goxatzen, da goxatu erazten. Gugurian jarraitu urbitu hau bain, bai hemen 5 minutu bueltaka, ze txukuna jarri zaigun. Eharra dakau. Inbiar deuna da guain hau. Horrekin naztu, eta gero bertara, irina eta baita ere kakaoa bota berrek. Bale, Joanes? Ongi. Ire kontu utziko jatago. Ados. Hemendikan urak endu zuzio, pixkat, dakana. Animo, Joanes. Eta baitu, hau nazteko, Bai, guzezu ja gorputz pixkat hartu dula. bai. Ingozuna da, pixkat bota honea, dena naztu, eta gero mingainakin dena bestaldea. Bale? Ados. Venga, hoi zure kontu, eta gero emango izut. Txoen hau, kenduko bete, Bertin? Bai, karri. Txak, tori. Txak, txak, txak. Eta buelta man, da buelta gara, arraskara. Hemen txen, Venga, olaxen. listo. Badoa. Bestalde, nerea zukin gozuna da, gaztata eta prestatu. Bale? Ados. Emango izutena da, beste bariatxua. Eta lehen da bizin gozuna da, artoirina, bestela grumituak gehatzia dazka. Orduan, lehen da bizin, artoirina, esne gainan, ondo grumito gatea. Behin hori indadakaunean, botako zu gazta krema, eta goxatu ingozu. Botako zu arrautza goxatu, eta azukre eta goxatu, bale? Bale, ordena horretan. Ordenan, jarriko eskizut, horrela, bale? Primera. Ez naztutzeko. Venga, eta nik mugurdi martxan jarriko ditut, eta bago txerrek etxarrega. Baino Maria ja kanpora. Bueno, eta hor holtza gainean da, hainbat disiplina batuko dira, ez da? Bai. Bai. Bai, izango da musika, kantua, dantza... Izan dituzuen artista guztiek, ez dakit, bertxolarik eta Hori da. zirkua, eta danetik antopatuko dugu bertan, ez da? Bai. Aspertzeko tartea ez da egongo. Ez da egongo, ez da? Agitzekoa bai. Arritzekoa bai. Bai. Hori egia da ideia orduan, ez da? Bai, paiazoek beti izan dute mugarri bezala eta erdigunean jarri izan dute beti musika. Hainbat eta hainbat abesti sortu izan dituzte 37 urteko ibilbidean. Lareun eta piko abesti, ez? Azkar esaten da. Zenbat? Lareun eta piko. Lareun? Bai. Hortik, ja, ama. nik utzi dioz kontatzeari, galdu iten naiz, baina, bai. Eta hainbat disiplina horien artean, baina adibidez, zirkua eta dana eukiziko dugu bertan? Edo bertxolarik bertxo botatzen, edo dana ezin da kontatu? Dena ezin da kontatu, baina bai, guzti horiek bertan egongo dira, bakoitza bere disiplinaren jardungo da, eta agian bakarren batek ere harrituko gaitu, eta beste disiplinaren batean ere ibiliko da. Egia da kantuak izango direla erdigunean. Hori da, mugarri izango dira. Hori da, eta kantuak batarteko batzuk agian kantatzen jardun beharko dute kantariak ez badira ere. Vale. Hori da. Bueno, eta zue bilok, ze disiplinatan ibiliko zate, hor dan antolatzen egongo zategun hortan, edo bai holtza gainean, hor ze tokatzen zaizue? Niri tokatzen zait, suduko gia janztea. Bai, hori seguru zekat. Eta pailazo moduan ere, agertzea, egia da, ez? Pailazo, Euskal Herriko pailazoak ere bertan izango direla, hori, tartean eredu izan ditugulako ere ez, katxipoketako pailazoak, eta horregatik ere, batuko gira aiei ere, eskerrak eta maitasuna ere adierazteko. Bai, Joanesek nahiko lan izango du egun horretan, eta egia da, Berritx Porrotxe eta Marimototxe eta garai batean Takolo Berritx eta Porrotxe ere izan direla eredu, zentzu askotan, nik uste hezkuntza arloan eredu direla argi eta garbi, baina gero paiazo gintzen ere jakina eredu dira, eta horren erakusgarri da,
zenbat eta zenbat pailazo talde gazte ditugun gaur egun. Pailazo asko dira. Gaur egun badira hemendik zapotxin, potxetalotx, kafe antzokian ere badira. Txintxeta, klepa eta txorroskillo. Hori da. Eta, pontx pailazoantzako eredu izan diare, bai, ez da? Noski, nik txiki-txikitatik ezautu ditudan pailazoak dira, ez? Euskal Herriko pailazoak nituen, txikitan miresten nituenak, eta asko irakatsi didatenak. Eta nik haiek ikusiz, esaten nuen gurasoai, handitanik pailazoa izan nahi dut. Eta augen harira, nire pailazoa sortu nuen, eta urte batzu beranduago, haiekin ari naiz ere holtza gainean lanean, beraz, jango dugu pixkat borobila dela, ez? Azkenean, eredu izatetik ere, lagun izatera, lankide izatera, eta zaletasun berdina partekatzera ere itxigira, beraz. Hori bat izan berdi, ez da, Joanes? Adibidez, ez tekia, o pelotari bat entzat beti pelota ibeita, eta gero heldu gaitez, eta behainekin bertan horren kantxan, ez da? Hoi da, niretzat bai, kriston horea asko eman didaten pailazoak dira, Euskal Herri osoari bezala, eta beti, hori, hageman estua izan dut haiekin, eta holtza gainean ere, asko ikasten ari naiz, asko erakasten didate, jen esperientziaz, 37 urteko ibilbidearen ostean, badute ez, zegeman, eta haiek ere, ikasi dutena ere transmititzen, beraz, bai, hori handia da. Haiek dena partekatzen dute, egia esan, abesten dute eman eta jasota eman, baina egia da eman ta eman egiten dutela, eta dena partekatzen dutela oso eskuzabal, beti. Bai. Katxipoketako pailazoak eta taldea oroa, genik uste filosofia hortan direla, ez? Jasotzea baino beti daudela ematen, eta dena maitasuna, jakintza, esperientzia, hori, sekretuak partekatzen, laguntzen, entzuten, beraz, bai. Adibidez, Nerea, zuri ze eman dizue, zuri danetik gane bai, ez da? Bai. Baina zerbait esatearren, hola esatezo gope. Ni irakaslea naiz, hezkuntza bereziko irakaslea, baina, aurretalen hezkuntzan aritzen naiz, eta nik uste pedagogikoki ere eredu direla, 37 urte hauetan, hainbat eta hainbat gai landu dituztelako, eta diren gaiak, heriotza, minbizia, emigrazioa, gure egunerokoan presente daudenak, eta askotan ez dakigunak edo ez dugunak esmatu eskoletara nola eraman, eta haiei esker, kantuan, dantzan, eta irribarre batekin landu ditzakegu. Bai. Olako gaiak. Eta eskolatik aratako ere, familietan, ez? Eziketaren parte izan dira familia askotan, familia eredu ezberdinak proposatuz, realitate ezberdinak ere landuz, eta mezuak transmitituz, beraz, Ez que egiarria da induelana, egia zan. Omentzeko mokua, egia zan. Merezita. Indako danare, batzutan bateu gutxi geldituko gala, ez da? Baina, bueno, hori guendik ez teulako ikusi segertatuko dan, ez da? Horregatik esaten dugu festa erraldoia izango dela. Bai, ez da festa bat, da? Festa erraldoia. Bikain. Herri omenaldi bat. Bueno, hemen lagunak, behitu, Hor, gaztatartaiteko, hau izango zan labea sartu eta listo. Eta hori bai, brownie bat iteko izango zan hola sartu eta listo. Hemen ningo deuna da, behitu, mazuzta hauek. Iepa, bertara botako ditugu. Mamilla. Eta esan deun bezala, utziko dugu gainuntzeko hor murrizten, gero gainetik botatzeko. Hemen, orea bota, txukun, marmolantzeko hori prestatu. Vale, emanazu hau. Hau listo. Erraskara. Abare listo. Oire, listo. Mingaina bat harrapatuko, eta badi joaten nabarroa. Zuziko zuen, lehen da biziko urratza, brownie pixka bota, esan deun bezala. Vale. Erdilla, barruan. Bestalde, honi hola, bi vuelta eman, eta erdilla, baino gehiago, hau dena ja. Gio bestia gainetikan botako deu, eta dena nastu ingo deu. Vale. Naztuko dugu, baino gehiagik gabe. Hola, marmoltxo bat aber lortzen deunitia, Honea, txokolatetxo bat bota. Txak. Zen nahi zenun bat, ose? Bai, baten bat. Mila esker. Nire atxagutxo berrituko, Hanik bai, Horrela gero txokolatezko musuak banatu baitugu. Hoi da. Bueno, eta bertara sekun behar da, ondo bazkalduta? Orduan jateko ez da igual gehiagi ongo, tortilla patata ongoa, ose? Hombre, bihotzak beteko ditugu, sabelak... Sabela beteta elamaneta. Dena ezin dugu. Gero, gaina hori, bi ordu baldin bada, bai, sabela betetagun, goxatu, dantzain, eta gero Bilbon atea eta gozaltzeko eta bazkal faltzeko eta egongoa nahiko leku, ez da? Egongo da. Bueno, botako da hori bai bertara, egon ja pixkatola marratxo batzu botatzen bezala. Bueno, dena miaskatuko dugu ondo. Eta argazkikin, zerbait berezin biharralda zure bertan, Bai,
Ari gara dagoeneko, ez da? Joanesek bidali du, adibidez. Bai, eta ez dut argazki bat bidali, ez bi, ez hiru, 4 argazki bidali ditut, ze argazki bat neukan pailazo batekin, beste bat bestearekin, eta ezin nuen bat bakarrik aukeratu, beraz, denak bidali ditut. Bai, ze gaur egun nork ez ditu, ez? Pigitz Porrotx eta Marimoto txekin argazkiak mugikogean, etxeko kuadro batean edo dena delakoa. Egiten ari garena da, 37 urteko ibilbide honetako argazkiak batu. Zenbat argazki hontia daude hor. Zenbat argazki, eta noizko argazkiak izango ditu jendeak etxean, eta bai Instagrametik abildua nik ere maite zaitut, edo nik ere maite zaitut.eusen, ari gara argazki horiek jasotzen. Biltzen. Tasmoa da, albezain beste argazki biltzea, eta gero egun horretan beken, proiektatuko ganituzke, eta ikusiko genuke beste perspektiba batetik ere zelako ibilbidea egin duten pailazuek. Horregatik, animatzen ditugu denak, zuk ere argazki bat balin baduzu pailazuekin, bidaltzea. Bikain, gutxinez hemen ontzianekoak, hoi gutxinez dakar. Gio, bastin bat igual bai. Ni igual inaiz goratzen, igual txikian nintzanekoa, zeatik 37 urte dijoaz bertan gauzak iten, da niko 19 dazkat, Hori da, egun horretan... Nik ez dakit beste bizitza bat, behai gabe, behai beti ondian ere bizitzan. Egun horretan ere izango dira, jende asko, haiekin hazi eta ezi direnak, eta haien aurrekin edo seme-alabekin joango direnak. Beraz hori ere polita da, ez? Oso polita. Belaunaldiak nola batuko dituzten. Bueno, launak, hemen ikusi zuen, ja langit gehien nahin deula, Gero palomita prestatu behar ditugu, hau hemen murrizten aizanean fuerte pixkak zuak etxin detela, hauen pixkak etxo emango jot. Eta ingo deuna da, bigarrengo reportaia ikustea, jungo geha, dos? Erto. Jungo geha nada zehazki Durangoaino, honekinekoak handaude gure zai, eta olako azukre festa baten tartian, eako txiko igue, edulko deranteak nola murriztu. Betu ze garrantzitsua. Kaixo Joseba, naia naz, Durangoko honekin nutrizioa zentrotik, eta gaur edulkoratzaileei, azukreai eta honekin lotutako gomendioei buruz hitz egingo dugu. Etorri barrura. Azukre eta edulkoratzaileen kontsumoa jeisteko, lehenik eta bain ezagutu beharko gauen azukre naturalaren eta azukre gehituaren arteko desberdintasuna. Ez da berdina, azukre naturala hartzea edo azukre gehitua hartzea. Azukre naturala da, adibidez, era naturalean, frutetan, eta beste elikagai batzuetan berez ageri den azukre mota. Eta hori ez da guretzat kaltegarria patologiarik, adibidez, diabetesa moduko patologiarik ez badau. Kontua da, elikagaien industria, geroz eta produktu gehiago ateratzen hasi danetik, azukre gehitua daukien produktuen kopurua asko igo dela. Orduan, konturatu gabe ari gara hartzen azukre gehitua etengabe, ez? Adibidez, 2017ko ikerketen arabera, 7 urteko ume batek urtean hartzen ditu 32 kilo azukre eta ez ditu hartzen azukre zuri gizan, ez? Hartzen ditu produktuetan osagaien zerrendan dauzen edo dagoen azukre gehitu moduan. Horregaitik gomendatzen da kopurua pixka bat jeistea. Azukre kopurua jeistea garrantzitsua izango da, ze alde batetik gaixotasun batzuekin erlazionatzen da, ez? Esate baterako ahotik hasten baldin bagara txantxarrak eragiten ditu. Eta beste alde batetik, bimotako diabetea edo arazo kardiobaskularrak, zeharka bebai. Azukre kopurua jeisteko edo txikitzeko estrategiak banatuko nituzke 2 aholkutan. Alde batetik aur txikiendako gomendioak eta beste alde batetik azukrea jatera ohituta gaudenontzat aholkuak. Esate baterako aur txikietan esaten dutena da txikitan jaiotzen garenean guk ez dugu harremanik eduki azukre gehituarekin. Orduan, pertsona batzuek ume txikiei konturatu bari gomendatzen dutzie, adibidez, gomendatzen dutzie, edo jaten ematen dutzie, gaietak, kakao azukredunak, adibidez, saltzen dituzten eta oso ezagunak dien kakao azukredunak, adibidez, gozaltzeko, eta olako momentuetarako jakin barik, igual beste elikagai batzuk be, guztabal jakiela eta probatu barik, ez? Orduan, lehenengo eta behin gomendatuko nauen, hasieratik, olako aldaketa txikiekin hastea eta behintzat ez eskaintzea. Eta gero, beste aholkoa gongo zan bideratuta, lehen esan duten moduan, egunero azukrea hartzera ohituta dauen pertsona bateri, ez?
Zer gertatzen da, batzutan aztertu beharko zala nondik datorren jateko gogo hori edo jateko ohitura hori. Batzuetan, 30 urtez, afalostean, txokolate hartu baldin badot sofan jarri nazenean, gian ohitura bat da. Orduan, aldaketa bat egitea izango zen aukera egokia, adibidez. Hori aldatzea nahi baldin badugu, ez? Eta gero egia da, elikagaiak gozotzeko erabili alditxugula azukrea, gozogarriak bai, edo edulkoratzaileak, adibidez stevia modukoak, agabea. Honek egia da, kopuru handian janda ez direla besta oso gomendagarriak, zesteko mikrobiotan kalteak eta eragiten dituzte edulkoratzaile edo gozogarriak. Baina erabili alditzugu produktu batzuk, zapore gozoa emateko produktuei, baina azukera erabili barik, ez? Adibidez, horreik izango lirateke kanela, vainilla, kakao purua bai, edo frutaren bat, adibidez, platano moduko frutaren bat erabili aldugu zapore gozoa emateko. Baina, klaro, hori da, zapore gozoa lortu nahi baldin badugu, baina ez badugu edo ez garari txokolate baten zaporearen esperoan, ez? Ez nedun txokolate bat jatea nahi baldin badot, adibidez, txokolate beltz bati kanela gehitzeak, ez dotza antzekotasunik emungo, ez? Benez hori dalako bilatzen dutena. Baina, zapore gozoa baldin bada bilatzen dutena, baina aldie probak eta olako elikagai edo produktuekin gozatu aldugu, eta, gustatu alzaizkigu bai, ez? Jogurren kasuan, egia da, badauzela jogur batzuk azukera daukatenak, beste batzuk naturalak direnak eta beste batzuk edulkoratzaileak dituztenak. Horietatik interesgarrienak izango dira naturalak. Eta egia da, gure osabaia ohitu dezakegula naturalak jatera. Azukre gogoa kontrolatzeko, egia da, kontrolitza guri askoz jakula gustatzen, ez? Orduan, gehiago, fijatu beharko gineke ia zer dan gertatzen jakun hau da. Nik azukre gogoa daukat, eta aztertu nondik datorren azukre gogo hori, ez? Izan alda, azukre gogo simple bat, azukrea gustatzen zaidalako, eta plazerrutxa dalako azukre dune elikagai bat jatea, eta listo. Eta hor, adibidez, zure buruari baimena emateak asko laguntzen dau. Klaro, kontua da, egunero edo momentu oro baldin badaukotzu azukre gogo hori, agian gogo hori beste nonbaitetik datorrela, edo beste zerbait kudeatzeko erabili nahi dozula, ez? Orduan aztertu beharko zan, nondik datorren eta zer egin. Azkenean debekuek eragiten da bina da ansiedade gehiago, eta ansiedadeak atrakoira eraman algaitu, ez? Joseba, espero dut azukreari, edulkoratzaileei eta, gauza gozoei buruzko aholku hauek interesgarriak izatea eta hurrengo baten ere Durangoko Nekin Nutrizioa Zentroan egongo gara. Ondo ibili! Hau, panaia, eta mila esker, egia zan, piat ikasi deu, eta egia zan edulkorante, betu, azukrea ez da ona, oso gutxitan jan berda, baina edulkorante berdin, ez da askotan, betu, ez azukrea ez da, edulkoranteak ganez, azukrei gabeko hartzen nahi naiz, bai, baina... Ez da ona ere. Ez da obia. Bueno, mila esker, eta aurrenare, zuen zaiongo beha, aholku gehiokin, gehiago ikasteko. Gurean jarraitu behar dugu, hemen, behitu, murrizten nahi zaigun, behitu ze itxura hartzen nahi da, jasua batian jarriot, mantxo, bestela gehiagi gogortuko zaigu. Gehiagi gogortzen bat zaigu, urtanto batzuk botatzen baitugu, errekuperatu iten dugu, bale? Inbiarretena da, palomitak martxan jarri, alde batetik, bale? Ikusten dezuen bezala harta atea deu, telebista magia ite deu, eta hemen ongea zaigu, eta atea deu, eta indadakau. Ingo duna atea, eta gero moztu, eta plateraratu. Baina palomitak inbierritugu karameluakin. Eta, behitu, hor dakau ja palomitantzako, eta hau, karameluantzako. Ezi, Joseba, ospatuko dugu bukatu dugula postrea prestatzen? Noski baiet. Badaki. Nola ospatuko dugu? Oe, salchicha eta pure. Oe, salchicha eta pure. Olako itziokoak egin dituzte asko, katxikoketako lagunek. Eta olako zenbat egongo dia, beken? Ai, ama, eta 14.000 pertsona. Txoko makurizko musuak. Bai, beti izango gara zure lagunak, azeitunak, babarrunak, ordaiazpiko kroketak eta txorizo pamplonak. Bailaztu hortian beti jakiak hor da bitzadantzan, Bai. Alatxe ekarri dugu guk tortilla ere, bai? Ba, behitu. Zergatik ez dezuela teatzen pintxito bat. Oinarri pixkatiten jutegea ja geho brownie jateko, Nigatik zoragarri. Eta nahi bauzu kontatuko dizugu nola egin dugun. Bota. Ba, begira, prestatu dugu
Amona Josefeinaren baserriko produktuekin, eta Amona Josefeinaren laguntzarekin ez da joan ez? Hori da, joan gira Amona Josefinarek gana, baratzera joan gira lehenik, patatak hartu ditugu. Hori da, patatak zuritu, garbitu, moztu, tipula ere tarteko. Baita ere, garaian garaikoa badakizu, hilberan erein eta hilberan atara tipula. Dana hilberan. Eta ondoren, margarita oioak arrautzak errunditu, eta arrautz horiek ere erabili ditugu. Baina ez bakarrik bereak, Zazpi kolorearen arrautzak ere hartu ditugu, ze kolorea bertzion hori, tortillak eman. Zazpi koloretako loroak, errundakoak. Perra, onbiardu, mostu, irrikitan, hau daztatzeko, irrikitan. Bai. Bueno, eta bikote, hemen ibiliziate, badakit prestatzen nahi ziatela festa erraldo jau, baina zertan zabitzate zuek? Badakit artistak beti gauza asko ukitzen zuela esku artean. Bai, bueno, ni pailazo lanetan ibiltzen naiz ere bai, Pontx nire pailazoarekin, Euskal Herrian bagna. Etorri zinen honea emanaldi berriakin. Hori da. Mi pentsate ja beste bat edukiko zu? Bai, gelara emanaldia aurkeztu nuen hori. Honera etu genintzenean, eta orduztik Denak plazara saioa aurkeztu dut. Eta oraintxe hortxe nabil, gabiltzaz orain bi aktorek ira holtzan. Bai, zenekin zabiltza? Alazne Etxeberriarekin. Ze ona. Bi pertsonaia interpretatzen ditu berak, eta Euskal Herrian bagna, hortxe goaz, ezker eskuin. Eta nahiko ez baliz bezala, pailazo kontutan beti ere, katxiko eta taldearekin ari naiz ere, holtza gainean, beraz, Ire ez aspertzen, Joanes? Ez. Txikitako ametsa ere, borobiltzen, ez? Haiek ikusi ondoren, haiekin holtzan egotea, kiston ilusioarekin, eta puputa loreren azalean, loreren paperean ari naiz. Ona, hortxe abil, puri jan. Behitu nola ingoituten nik hemen, Nik zuek ez dakit palomitak dituzuen, gaur egun asko mikroinean sartzen dugu, polza hori eta listo. Baina behitu, olio pixka jarri azpin, eta gionik iten diotena da, palomita danak bota. Artua, alegia, guendik ez da palomita, guendik hartua ba. Botatzio gatza ez gutxi, bale? Sositoz gehi, biliko, ez da? Gatza botatze jau, eta gionita pajartzi jot, bale? Eta lehendan biziko, entzuten tenian, hola, azten naiz, pilpila egiten bezala. Bai, pilpila egiten bezala. Eta ja, gutxi gelditzen dian, atea. Bale? Baina garrantzitsua da moitzen ibiltzia. Bestela behian batzuk erriten dira, ateatzen den aurren azpin gelditzen bada, erritea azkenengo egiteako. Orduan geho garrantzitsua da, ja, meneito. Bale? Hemen azukria martxan dakau. Bueno, eta nerea, zu bizipoza elkartean ibiltzen zea goen dikan? Ibiltzen zinean, horrekin etorri zinean, ez da? Bai, noski hori da. Eta, bueno, esan behar dut, Joanes ere ibiltzen dela orain bizipoza elkartean. Euskal Herriko 38 elkarteko osatzen dute bizipoza, eta jarraitzen dugu aldarrikatzen munduak guztiontzat beharko lukela, eta denok merezi dugula leku bat munduan. Eta horretan bidelagun handiak izan ditugu paiazoak, egia esan, beti bizipozari eskutik helduta egin dugu bidea, eta bidea egiten jarraitu nahi dugu haien ondoan. Ze ona. Ze posa ematea zun. Ze posa, eskerrik asko. Bueno, ze tortilla honek garritxo. Ikusi zuen musika. Hasi da musika. Bai. Baina meneito. Pilpila egiten nengo gaina bezala. Eta ez iriki tapa bezala egan ateatzea, iriki baina beste aldeaka, areaka. Bai, ikusi zuen, Venga, baina garrantzitsua, bueltaka ibiltzia, Jendea nahi gerri, tezezki ondo ateatzen. Hau da trukua, behitu zer resiten dian, zertako mikroinekoak, garestiago dia, gio gauza rarua botatzizkide barruan, eta ez dia inosasuntxoak. Eta egiten dia, poltza bat erostezu kilo erdikua, eta azkazu palomitak, negua pasatzeko itaia. Bai, egitza da, Hemen zen bota degola eskuka txiki bat. Ekusiko zu, desente ateako dia. Zu sukaldari eta dantzari, ez? Piskat Joseba? Bai. Gerriak iztona dakat. Gero dantzatuko dugu maite zaitu tirurak batera. Behitu, ja? Gelditu da, orkesta piskat. Prest, magia. Magia, hoi da. Tatxan, dana bera, tapeatu gabe, Ondo. Vale, palomitak hemen listo. Karameluare ikusi zuen ja martxan dakatela. Oinarri jain, Joan ez da, Oinarri jain behar da. Zeatikan, gozua jateko, sabelan zeo zeuki behar dugu. Noski. Hoi, garbi oki behar dugu, Etzan etxetan eta jatetxetan eta egun berezitan gozointza jaten postre bezala bukaerako zerbaidan nahi zutelako, baizik eta gozua jateko oinarri jain dauki berdalako. Bueno, zue jaki aldetik ganta, tortilla erra indezu, ze gehiago prestatzen dezuela egun berezitan etxian edo launa datoztenian bisitan edo... Urdai azpiko kroketak, vale. Nola ez?
Horrekin batera, ze, tartak, Bai, pizza, pizza ere, bai. aski simplea, Bai. Gauza simpleak berritugu, Bai, Bai, niri baina beti- etxan eginak. Bai, niri beti gustatzen zait, paiazoak ikustera joaten naizenean zerbait eramatea. Askotan bi saio izaten dituztelako eta saio artean, indarrak berreskuratu behar dituzte. Bai, nerea etortzen denean bisitan, badakigu, aldageletan zerbait zerbait dagoela. geldituko dela. Bai, beraz, bai. Neire, adibidez, jode, gure zirkoa jun, la palomita igabe, Hau ez da Zo, gure ze zirkoa. falta zait, hau ez da zirkoa, Baina eukitzitu palomita jarrak, bai. Bueno, eta, bikote, Pirritx Porrotx eta Marimoto txei, zer da gehien gustatzen zaioena? Nik egia da badakit, urdaiazpiko kroketa zaleak ere badirela, Bai. ez da errepikatzeko, eta anekdota badut horrekin gainera, Elizondora joaten nintzenean ere burasoekin, saioa ikustera, Elizondon beti kroketak eta salda prestatzen zituzten, Bai. eta askotan, hori saio denboran ikusten zuten, ez? Publikoan haiek holtzan, eta publikoa haiei begira, kroketak jaten, salda hartzen edo beste, eta beti joaten nintzen gero aldageletara kroketa batzuekin, eta hortxe goten ginen, paje batzu botatzen, kroketak jaten, eta anekdota bezala... Kroketa zaliak dira Bai, hori, ez da? bai. Tortilla patatere maiteko gu, ez da? Noski, Bai. Eta gero gozo saleak ere badira. Oso eskerronekoak dira, zentzu guztietan egia esan. Bai. Ze ona, bai, ikusten zaie, eskerroneko diala hori argita garria gau, bai. Bai. Ona. Bueno, haudek, ja... Usain ederra dute, Usain jarra, karamelua gauza jarra da, Epa, bueno, neire, vuelta batzuk emango eski jo, kontu zibiliar da guain, zatikan karamelua peatzen bada eskutan, ez da bate goxagarria izaten, hor gehatzen zaizu peauta, ikusten zuen, eta peauta gehatzen bat zaizu, gero erredura teatzea erra. Vale, hau listo, ni uste tola utziko deula, pixkat ostutzen dianian, erresago askatuko ditugu. Vale, nola zoazte tortillakin? Ba, goz ongi, Ba, Aizu ni ere. guendik ez, Zer, Mona Josefinarekin ongi indugulan, edo... Ondo baino beto, ikistona dao, Ua. Oso ona. Ona. Oso Amona ona. sukaldari trebea da. Bai, amona bai. Mire, zilikan, hauen. Bueno, pastelateko demendikan, eta bagoaz platera eratzea. A ber, launak, aberratatzen dauna aurrenengoan, nahizue, pastelak atatzeko garaian beti errezetan inbiardala lehen da bizi. Nia, egarra itxura, Beitu, azpilan botateun braunilla, gainean gaztata eta mugurdiekin, egarra indeu. Bueno, launak, sarrerak eskuratzeko. Nun sartu bilargi, hemen jendia garbita argi gelditzeko. Ba, nik ere maite zaitut puntu eus, atarian. Vale. Eta bertan daude sarrerak, bai armaietarako, bai pistarako. Bai. Zea holkatzen dezu, adibidez, umekin dijoaztenak, helduek, nun hartu, nun konbenigarrio da. Bueno, egia da armaietako sarrerek izan dutela Segurako arrakasta. handiagoa, baina animatu nahi dugu jendea ere pistan sarrerak erostera, pistan gauza asko gertatuko delako. Hori da. Epa. Esan daiteke ez dela holtza finko bat bakarrik egongo. ez? Hori da. Bek guztia bizia izango da, Hori da. eta publiko tartean ere izango dira gerraldi batzu, sorpresa batzu, baina ezin dugu dena aukeratu. Pizka, da, ber, beste bat zerbait primisian, mesedez, beste zerbait, a ber, hemen. Genizian, kontatuko dugu... Bai, oi. Bai. Bai, hori kontatuko dugu, baina da, sekretu bat, Venga, niretzako kontau. Gure artean, Joseba. Bota. Bueno, lehenengo abestia izango da irri egiten duenari. Abesti horrekin emango diogu hasiera ekitaldiari. Irrifa potolo bat margotu diogu Mundu zaharrari. Hola xen, pailazok beti irribarrea dutelako, edo behintzat transmititzen digutelako morearen bitartez, naiz eta gai sozial ugari landu, eta hori izango da, bai, lehen abestia, denok irribarrearekin hasteko omenaldia. Irribarrea Ze eta ona, ze humorea ona. ez delako txiste bat kontatzea edo barre egitea. Azkenean bada bizitzari begiratzeko modu bat eta munduan egoteko filosofia bat. Bai, Ze ona, ba dudi gabe, zeratikan, esaten due, parrin gabeko eguna, galdutako eguna, zalde gala, hoi da. Ondo, bueno, hemen palomitatxo batzuk hartuko ditugu, gainetikan horrela bota, eta bikote, indeu, saioa hemen, indeu. Primeran. Eskerrik asko antolatu zuen danagatikan, Bai, eskerrik asko Pirritx, Porrotx eta Marimoto txei ere bai. Noski. Besarkada eta mutxu potolo bat hemendikan. Eta lagunak, hemen txegelditze geha. Lehen da bizi tortilla bukatzen, eta gero gozua emango jo. Bai. Ados? Primeran. Eskerrik asko tortzatik. Bai, zuri. Eta eskerrik asko ite zuen lan guztiagatik. Zuri. Agur lagunak. Agur. Agor, maite Adio. zaituztegu. Bai.